Kaixo, gu Izar Martiarena eta Aider Irazu gara, eta eskolan proposatu digute lehiaketa interesgarri batean parte hartzea, BookTube izenekoa, bideo bat bidaltzea datza, guri gustatuz asko gustatu zaigu liburu bati buruz hitz egiten, eta hortan ari gara. Gure guk irakurri dugun liburu Inesaren balada da, eta Asier Etxeberriak idatzi du. Eta asko gustatu zego eta asko engantzatzen dugu. Laburpen txikoten goizuegu. Da, Inesa Indazubikoa izeneko neskatillo batena, Peiot kapitainaren madinari izena izan nahi duena, baina neska denez oso zaila du helburu hau lortzea, eta bere etxetik alde eginda itsasotako bidean, hainbat abentura bizitzen ditu eta jende asko ezagutzen du. Nahi bazutea jakin marina lortzen duen izateaz, ba, irakurri liburua eta animatu. Agur! Agur!